Tolosako proiektua hasi ginenetikan batea gauden talde bagea, batzuk etortzen jundia, beste batzuk juten, baina azkenen gure talden oinarritako bat bada gure laguntasuna eta hasi genuenetik proiektu daukan ilusioa eta aldi berean poza emate dugu talde berdinoi behitikan goraino ikusi izanak nola jundan. Proiektu hau sinistuta hasi zeben jende da nahi, eskertu beharra dago eta bertan lan indeben guztiei. Arraunagutzako bizimodu bat bihurtua, nahi ez, eta Egunerokotasun zurekin doian rutinan parte da, bizitza. karma dauka. Ez dakit zer dakan asko engantxatzeula. Egunerokotasun tentsio danak askatzeko albideratzen duzun kirol bat. Eta hilabete asko dute entrenatzen, izateko 2 hilabeteko temporada bat. Eta honek ematen dutzuna da biziposa. Baina urtero hemen gaude, hasi mereziko. 19 lagun geha, juntatzeganak eta asko eskertzean talde bada. Danoga bat, eta hori, familia txiki bat, elkar zaintzen ga, momentu txarretan ondokua altxatzeko indarrak etaratzen dugu, eta aldero bez du bai. Arrauna oso kirol gogorra da, orduan, zu zauden ez zure burun limitek jartzen eta limitea jatu zeanen. Inbiosuna da bai zure gaitxik eta ondokua gaitxik arraun. Zure agoniako momentu hortan beste pertsona horiekiko errespetutze bai punts bat gehiago bateatzezu eta indar bat ateatzezu denok batea helburu bat lortzeko. Eta beti dao zehose gehiago emateko. Zer honek helburu berdin badukau eta nik uste horrek indar asko emateula. Eta emango zu eta eteako zu. Denboraldian generalen ikustet gutako ezainek esperozuna baino dixente hobeto jundala, hasieratik aurkitu gara nahiko goran eta uste baino hobeto jakin dugu ikudeatzen. Falta izan zaigu esatean ala gindal pastel. Baina oraindik temporada ez da bukatu, gogokin gaude, guk gose asko haukau eta nik uste ekipo honek baukala proiektua futuro dixentea. Asko sakrifikatu behar dezun kirol bada, baina balantza baten jarri alde positibo eta negatiboak, positibokin gehatzen zan kirola. Motivazioa da urte osoko lana eta orduan indardan ataratzen duzu beran fruituak emateko, aldamenekoekin arraun elkarrekin itxeko. Ustu itxenza, baina gustora arraunen inezkeo, gustorako sensazio ona da. Ustu, baina positiboki. Balore oso onak ematen dutzun kirol badalako, bete itxon duzulako, zure gorputzan limitera eruaten duzun kirol badalako, eta laguntasuna eta elkartasuna transmititzen den kirol badalako. Momentu horietan azken finen, goatzizea zure ondon dihoaztinataz. Eta bebai albuan, egunero zure albuan daren guztiei. Kanpon daudenak ezin dena dena barron jugun, zure taldekidek dianak baino zuena zure suerte berdina auki barron juteko. Familiai, launei, guztiei. Thank you.